Memoria hori nola antolatu daiteke? Ondarearen bidez. Nire ustez, ni behintzat nire esaten diate, ba, jo, ze memoria hona duzu? Ez? Ni nire buruari esaten diate, nik ez dut memoria hona, metodo bat dut. Bueno, ba, gauza gorretzeko, gauza jasotzeko, eta azken finean, gauza kartxibatzeko, modu bat edo metodo bat. Bueno, ondarearen bidez posible da, ibilbide horren erreferentzi nagusiak ikastea, adibide bat. Ba, zera, trikuarri batek zera adierazten du. Bueno, hilobi kolektibo bat izan zen, baina beste aldetik ere, noizkoa den. Eta trikuarriak hartzen baditugu, kromletxak hartzen baditugu, edo termak edo gazteluak, orduan ondarearen bidez asko zerrexago egingo dugu eta ikasiko dugu ibilbide hori. Horregatik jotzen dut ondarea hain zera bide importantean.